Kontxan Laskiur Zabala naiz. Bergaran jaio nintzen, 1924. Alakoeten, Sirenia Josefenian sartu ginen etxian, ez da? Biarrenian, Sirenia Josefenian, ektorekako nueta da, oin urtene paseu data. Urte ginean kale guzti erreta zegoen. Bueno, danak piskatu eta gure etxia ez. Da gure aldamekoa bez, baina gure aurreko azerako danak botata ziren danak. Da, gero ebakuazio etorri zen da, joan ginen. Septimbrean joan ginen, Bilbora. Bilbon sartu ginen barkuan. Sartu gara barkuan, la marea está baja y no se puede salir urten barkutik, eta trenbide ziar tunelera. Tunelien kandelak eta ipinitza ziren hormetan. Kinta kolonia etortzen da, azten da tiroteua. Ze gaur luzia izan zen eura. Urten ginen, zeretik, tuneletik, joan gara, enbarkaderora, barkuan sartzeko, etortzekako kargamentuko barkua, ikasduna. Aio, dano balbarzina. Ordurako hartxandan kainoia jauta zuen hartxandara. Kainoana zuak hartxandatik enbarkaderora. Ai, gure amakamentxin gara, itxasor botatzen egira bere burua. Berak ikuste zeman, beste inorrez da gehiu lau umiekin jama. Barko barik, esate zeman, itxasora botatzen gua mario, ez da, bueno, gelditzu zen. Etorri zen barkua eta sartu ginen, Marqués de Urquijo, barkua. Itara gino zen danok. Treneruz. Trenean sartu baino lehen, milizia nuak Asturiastik, aurra tren hartzera, zerera joateko, Bilbora joateko. Deuren goizien, hartu ginoan trena Santandererako. Ezer jamarik, unien mariuta, amaien mariuta, neu ez, da. Bagoiaz barkuan, trenian, eta trenak egitizena herri txiki baten. Da gente guztian txitxiketa jateko bila. Eta, quedan comida en asistencia social. Da baseren prepareuta alako paketiak, oin amerikanuak erabiltzen damuka, estrasakuak. Jansetxe kontxita bila. Baina nora ama, sus segidu gentiari. Bueno, gentia nora, donde vas Vicente, allá va la gente. Fit, salidia trenari. Jarri behin marike, eta zeruanean paketian, ez dakitz. Baina keso da bareruan ebana bai. Alako txokesa de obola gorri-xa, aurako guan daukat. Aliauian torrela begara, eta danak obleu zizuen gentia hartzera. Andra bat etorzen criadiak. Yo me llevo a esa señora. Pero para llevarla a esa señora tienen que llevar con los 4 hijos, ¿eh? Pues sí, me llevo con los 4 hijos. Joan gina señoria nesera. Tengo baten criadiak esatezta. Conchita, ha dicho la señora que vayas. Joan izan, ¿qué quería? ¿Qué soléis hacer ahí todas las noches? Rezando el rosario. ¿Soléis rezar el rosario? Todos los días, desatesta. ¿Sois católicas o qué? Sí, bai. Esan eban. Ordutik aurrera, ostirar guztietan, barixako guztietan, tarterakara handi bat, bakinagoa patatekin bihatzen zazun. Barixako guztietan, Eta esan dian, joño, eta gero, bale bat inzoskun, litro biesne egunero, umian dako. Bakizu guretako zesan hori? Eta eskolan sartzen ginean, karar sol, eskola jaso da banderia ipini, eta arratzaldian, bajatzeko banderia, barrido karar sol da, barrido banderia gatu. Eskolan gutxi, urte bete da bertan, ondion jauzi bari zegoen Katalunia. Han cogido Gerona, eta, jai, eskolan jai. Ha muerto un requete, y hay entierro al tarde. Jai, orduan egotezen, flechas y pelayos. Domekero desfilia. Gaina marxe, tranararararara, dana ikazinean marxia bezera. Mutilazia frakamutzean, dana kakitz jantizia, txapel gorrexakin, da, atzetik, neskak, margaritak esaten den, kakitz jantizia, txapel gorrexak eta borla hori esatzen zilizka. Haren atzetik, falankistak.
Nesagazkia danako, hogeta urteak. Are firmes bere, gona baltzar, gondara urdina. Hizkuntza debekatu izeben. Kalian ezin ginen hizkuntzarik egin. Berba, negurian ez da galdu euskera. Ni neunik erian, bizikletak egin azizian. Da bizikleten dako, jantak eta nik erautxik gindu zen. Eta etxen, lehenengo etxen ginoan, serian gasoliniak inondo garbitzu, zerrautzetan zikatu, gero lotu, 7 urte initzuanan, da beste 7 orbean nian. Eskondu arte. Eta 7 urtekin eskondu eta gero ezin zan lan egin. Hori izan martutenen. Penteko zinen jarri zitarra zeben, esan gauzazutik joteko, zelan egon gozan. Kabizeti enterezun dana horrenduta, bizkar guztia aragi bizitzan. Grabidea gainean ipini, partietatik lotu eta terrazian. Beste da gainean dala, eta manzano zorduan. Kontxa, euskeri emon biozu da. Ze euskeri emon, nik zitot zertuta. Bai, zeundak izuna, badakizu euskera zondo dakizu eta ez daukesin egazik. Ni 40 urte neukan, 94an. Bueno, hasi nintzen da, matino bezeko hartu baten da, edurne mugika bestaten, da bestaten, Zabaleta, semia hilzetzen Madriden zeria, partidura joan zeria da, Donostiako bat, aretxena isa. Xabier Zabaleta, haura be gurekin. Eta esate ez dako bizea isa. ¿Qué usted aquí? Pues el euskera. ¿El euskera solo? Ni nire artean zer, euri esan gugat. Pues sí, ¿qué más voy a enseñar? El castellano ya saben, no puedo enseñar otra cosa. Eta gero beziara, eta etortzigata Zabaleta eta esatez da. Kontxa, amendik aurrea, ayuntamientuan emon bi euskeria. Ayuntamientuan, Sozia Kultural Arratian. Horze moterin euskeria. Da gero, urtik, bai, atzizien gau eskolak. Personak hasten doiaz. Gau eskolak, eta gau eskolak. Gero eskolak. Gero aeka. Aekan. Aekan, hiru eta bostu arte.